Panchika Teleria Neist, a Choreografo Neist. Bailirale dantza kompainia bat da, azkainen kokatua dena, eta bada amabi urte sortu nuena, lagun asko gira Eliralen dantzariak. Zeria Toma, Aureli Genu, Arantxa Lan, Diose Kazobon, antzerkilari batzuk ere, Diose Lobera Xategi, musikariak, Christophe Iriar, Diose Bairazoki, Jezured. Egia da, talde multzo bat garela gaur egun Eliralekoak. Kadira beraz pieza koreografiko bat da, pentsatua umeentzat hiru urtetik gora, gure Lapurdin eserlekoa erran nahi du ez, hemen Gipuzkoan esaten duzuna. Kadira bat dago, aitzakitzat, pasamortu baten erdian, eta jokoen bitartez dantza garatzen da ez. Kadira ez da sekulan aulkia bezala erabiltzen. Barnean badira olako keinuak gure lanari lotuak, Eliraleren lanari lotuak, beti gaudelako dantza bilatzen, baina dantza bere forma guztietan garaikide etiketatik, klasikora edo siuraski euskal dantzara. Eta orduan izan da guretzat parada ikerketa tipi baten eramateko baztango hiri dantzen inguruan, beraz kadira hortan jostatzeko aukera baliatu dugu. Egon aldi bat, bi ere izan ditugu hemen egian, eta egia da antzoki baten infrastruktura eukitzea, sorkuntza baten zat, guretzat ikaragarrizko laguntza izan da, zenta sortzen duzu, emanen duzun lekuan, gure lokala ez baita antzoki bat, azkainen duguna. Eta orduan argiak dituzu eta espazio zabal batetan ikusten duzu zure emaitzak zer ematen alduen bere ala, eta hori sekulako aukera da. Aldi oro, gure emanaldiak ematen ditugu eta tailerrak. Baita ere emanaldia agian biztan legoari urbil araztea, ez? Ala nola tailerren bitartez edo bertako auzoko edo Donostiako jendea ezagutuz, hor, umeen tailerra eginen dugu, emanaldia ez da kontsumo akto bat, ez bakarrik. Da urbilketa bereziago bat, eta orduan espero dut bederen, ikusiko dugu umeek zer esaten duten bederen.